Kaixo, oraingoan laua atazaren nondik norakoak azalduko dizkizuet. Ataza honetan adimen artifizialaren laguntzarekin ebaluaziorako tresna bat sortu beharko dugu, non emandako pauso guztiak azaltzen diren. Horretarako bi aukera ematen dizkigute, nik bigarrena aukeratu dut, hezkuntzan ohikoak diren aplikazioetan oinarritutako ebaluazio tresna berri bat sortuko dut, eta guzti hau aurretik ezagutzarik ez duen irakasle bati nola egingo duen pausoz pauso azalduko dio. Oraingoan, Quizzes programarekin egitea erabaki dut, aspaldi erabaki nuelako, eta oso bizuala eta pentsatzen dut ikasleentzako motibagarria izan daitekela, eta orain izen aldatu du, baina bueno, bilatzailean Quizzes jartzen baldin badugu, iristen gea, bueno, orain da Wayground, eta hemen krearri ematen diozu, eta aukera ezberdinak ematen dizkizu. Eta ikusten duzuen bezala guk ebaluazio bat sortu nahi dugu, beraz, ebaluazioari emango diogu, eta oso versatila da hemen ere, beste aukera batzuk ematen dizkigu. Importar hojas de trabajo o preguntas, generar con IA o crear desde cero. Ni kasu hontan generar con IA-rekin egin dut, eta bai hemen komentatu behar dena da, naiz eta berak testuak beste hizkuntzatan ulertu, gure testua pasatzen diogunean, galderak erderaz sortzen ditu. Orduan gero kontatuko dizuet, zer egin dudan. Eta, bueno, hemen behin aukeratu dugunean generar con IA-rekin, baita ere hemen aukera gehiago ematen digu, dokumentu baten bitartez, test edo prom bat egindaz, webgune batetik abiatuz, edo YouTubetik ere abiatuz. Nik egin dutena izan da, subir desde el dispositivo, nik sistema muskulo eskeletikoa eman behaten hasi behar naiz hurrengo astetan, eta orduan gai horren inguruan, ebaluazio bat egitea, jarriko duten PowerPoint baten inguruan, galdera batzuk sortzea, izan da nere proposamena. Hemen, ematen dizkizu, bueno, lehendabizi igo dela ikusten dezue, eta hemen preferentzi batzuk ematen dizkigu. Ez esan duten bezala, euskaraz ezin da, nik 10 galdera sortzeko aukera emango diot. Gero, materialetan, posible da nik, bueno, zientziak aukeratuko dut, eta hemen ere asko gustatzen zait lanbide heziketako aukera daukala. Eta gero, ezagutzari dagokionez, aukeratu dezakezu, 1, 2 edo 3. Demagun bigarren aukera aukeratzen dutela, ja behin aukeraketa horiek dozkatela, generar exameni ematen diogu, eta hemen minutu luzea tardatzen du. Behin ja hori eman degunean, aurretik esan bezala, 10 galderak prestatuko ditu, eta ikusiko duzu egiten duena da, test galderak sortu, erantzun ezberdinekin. Bueno, ja hemen kargatzen duen gero erakutsiko dizuet. Ematen dituen erantzunak erderaz izango dira, nik aurretik beste bat sortu dut, eta nire PowerPointean hemen daude sortutako galderak. Pista prebiari ematen balin badiot, gero erakutsiko izan dela iristen gehan, Hemen vista previa como estudiante, hemen ikasleek aukera, hautatu, sistema eskeletikularra medikateratzen zaitzen nahi. Bueno, itxi egin dut lehioa, eta hori leheno ez dut komentatu, ematen dizula baita ere zenbat denboran nahi dezun galdera bakoitza, oza, aldezu 5 segundo, 10 segundo, 20 segundu, zenbateko puntuazioa, bai ikusten duzu, nik leheno 30 segundu eman dizkiot, baina orain momentuan konturatzen nahi balima eta aldatu,
momentuan 20 segundu jarri ditzazkezu. Ikusten duzuen bezala galderak erderaz ematen ditu, baina editarren bitartez, aldezunik Elia bilatzailearen bitartez, euskeratzen joan naiz. Eta pixkat ikusteko hori, gero, nahi nizuen erakutsi baita ere, behin aldaketak egiten dituenean, imaginatu, gu orain hemen gaude. Ba, nahi dugu guardar pregunta. Berriro goaz alde honetara eta imaginatu, galdera bat ezabatu nahi baldin badet, zuzenean ezabatu ematen diozu, eliminar, estás seguro si, gero adibidez editarren editatu dezakezu eta imaginatu nik nahi dutela hemen ezur baten irudia txertatu, halko nuke buskar eta hor ezur baten irudia txertatu edo ezabatu, osea oso eta gero beti aldaketak noski guardarri eman beharko genioke. Eta ja azkenik, behin eginda daukagunean, publikarri emango genioke, eta orduan iristen gera kuestionario motara, eta ikusten duzu bista prebiarekin, e, lehen esan bezala, ikasleek egiteko aukera izango dute. Espero lagungarria izatea. Eta aztu baino lehen, hori gero nun gordetzen diren ikusteko gure etxetxora juten gara, etxetxoan daukagu biblioteka, eta hemen kuestionario sobre el sistema eskeletiko muskular izango genuke, ja prest ikasleekin egiteko. Bueno, eta ja amaitzeko, komentatu programa honek edo ebaluazio modu honek dauzkan abantaila batzuk, feedbacka azkarra jasotzen dutela ikasleek, dinamikoa dela, aniztasunaren trataeran ere, hemen ez, baina ordainpekoan sartu daitezke esaldiak audio bitartez, irudiak agertzen dira, erabiltzen erraza da, eta, desabantailen artean, beti gaude nire ustez beti gaude teknologiaren menpekotasuna, gehiegizko gamifikazioarekin ere nik ustez batzutan hor gabiltzala, eta gero baita ere kontu handiz izan behar dugu erabili dugun, erabiltzen ditugun dokumentuak basarera igotzen direnean, ez izatea sensibleak diren datuak. Espero bideo tutorial honekin lagungarria izatea. Mila esker.